Ondo, ni uste dute partidu nahiko ona izan dela. Ni uste dute kriston lana egin dugula jolastu dugun guztiok. Azkenean astean zer entrenatu duguna zelaian bertan jarri dugu martxan, eta nire ustez sentsazio onak aterako genituzke. Hori da, bai, lehenengo partidua, ni uste dute taldea ondo gondala, eta nik uste dute hoberuntze egingo dugula, hemendik aurrera. Ondo, entrenamentutan kriston erritmoa, gero aroiakin ere ondo, zelaia ezin hobeto dago, eta orduan kalitatezko entrenamentuak egite ditugu. Eta azkenean uste dute isladatu egin dela partiduan astean zer entrenatutakoa. Ondo, azkenean ere nahiko nekatuta, nahiko denbora daramagu jolastu gabe, eta nabaritu egin dut, baina sentsazio ona, baloiakin ondo, fisikoki ere nahiko ondo, eta gola sartuz, posik, oso posik.